Asteburu perfektua? Bermion, kriselaren usaina somatzen. Irakurri duzun azken liburua? La hija del relojero. Jakirik gozoena? Nire amak egiten duen marmitakoa. Oporrik ederrenak? Ondartzan, aritzatzun. Miresten duzun pertsona? Nire gurasoak, eurek egindako lanari esker gaudelako hemen. Ondartza edo mendia? Ondartza duda barik. Zein izan da zineman ikusi duzun azken pelikula? Ha nacido una estrella. Euskaditik kanpo zaudenean faltan botatzen duzuna? Nire etxea, nire jendea. Burura zer datorkizu Euskadi hitza entzuten duzunean? Nire refugioa. Eta zerk mugiarazten zaitu berriz ere Eurolegebiltzarreko hautagai izateko? Jakitea Euskaditik aldugula lan handia egin, Europa hobeagoa eraikitzeko.